Kartzela. Zortzi izkiz osaturiko hitz luze eta pisutsua. Gure motxilari izena ematen diona. Auzoko umeak parkeko txirrista koloretsuetan barrena jolasten dauden bitartean, errepideko marra zuriak zenbatzen lokartzen gara gu kartzelara bidean. Ikasgelako lagunak etxera iristean, telebistako emanaldi gogokoena noiz agertuko zain egoten diren artean, gu gure gurasoen gutunen esperoan egon ohi gara. Urtarrilaren 13an Panderoak eta soinuak Bilbora eta presoa. Lehen bailen etxera. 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 Kartzelak auzaroa lapurtu digu. Motxiladun umeak ez gara gurasoekin bizi. Ama edo aitarekin baino ez gara bizi batzuk. Beste batzuk aitit eta mamarekin. Eta beste asko iseko edo osabekin. Ez gaituzte gure gurasoek ezten. Ez daudelako gure egunerokotasunean. Ez daudelako egunero detaile txiki ez da garrantzitsuenetan. Guk ez dakigu zer sentitzen den aitak gabon mutxu bat ematean. Aulestibak tunka batu bat taldie, urtariak amairu bilbore honbara bertako pasterak girotzen. Prezete ezagera, etxera ditugunako! Torri zuere! Gure lagun minenek ere, ez dute ama ezagutzen. Aitak ez daki gure etxean olakoa den, ez da inoiz bertan egon. Baina urtarriaren amairuan Bilbon egingo den manifestazioan irudikatu nahi dugun bezala, motxiladun aurreta gazteok prest gaude etorkizun azke baten alde lan egiteko. Horrela irudikatzen baitugu geroa, kolore bizi eta argiez. Gorriz, laranjaz, morez, berdez. Heldu da motxilak airera botatzeko garaia, iritsi da zama kaskatzeko unea. Gure etorkizunean, aita eta ama etxean irudikatzen ditugu. Gure bila datoz ikastola edo entrenamenduetara. Planak eta proiektuak elkarrekin egingo ditugu. Eta gure urtebetetze festan gurekin egongo dira lehen aldiz. Ama, aita eta gu. Denok etxean, elkarrekin.